Bueno. Ba, gaude, bueltan gure kerbar jauntxoekin izan benin dugula zeto gara egiten zuzuen, baina azkenean utxita alde batean utxita utzi dugu eta aprobetsatuz gaur atela dira Travist baten sistema horren aurkikuntza. Hasiko gara Kerbar espizprogrameko saio etxo batekin oso animatuta nago. Bueno, a ver, hasiko gara berria, vale? Karrera, jarriko dugu bandera, gurekin mirauntziko bandera. Izena, GE, espace, program, eta guazen! Badiru digo berria jarri dituztela eta atletoketxo batzuk indizkia hotela. Beraz, primeran, gaina loen jarri dute atenena eta guzti hori. Bueno, orduan, badakizu hemen hasten garela, beti bezala, jada botako dute zeo zer berri dagoen. Nik uste dut testurak bizkat aldatu egin dituztela, ez dakit zergatik begira ematen nau. Iruditu zait nik Dunarena pizkat ilundu dutela. Lehenik uste dute kargatzen zegoen bitartean jokoa, iruditu egin zait ez dakit zergatik. Aik Elo erraldoi izostu bat da, ez nahi zinuz egon hemen. Ostia, ze polit. Europa gogoratzen du pizkatxo bat. Ze polita, tio. Eta Jul, un gigante gaseoso. Eta ditu nahiko txo jargi, kabroi honek. Teorian gaseskoa da, hau. Green Planet. Bueno, en fin, guazen gauza garrantzitutara eta hasiko gara lehenengo misioak egiten beti bezala, lehenengo misioak nahiko simpletxoak. Epa, zer eman diot berriz, ona. Kauen. Lehenengo misioak beti simpleak, errezak, eta pizkanaka komplikatzen joango direnak. A ver, orduan hasiko gara, epa. Mission Control. Launch our fish best, venga. Recover or transmit science experiment data from Green to achieve this goal, vale. Eta momentuz ez. Vale. Epa. Koete bat bota eta zientzapuntu bat, datu bat zera. Egin. Lehenengo misioak oso errazak, nahiko simpleak. Vale. Jarko diogu hau. Zeker bat ditugu. Jebedia. Kerman. Tekun bakarra hau da. Bueno. Aleroi, hiru jarriko dizkiogu. Skat horreka. Hauek ere aldatu egin dituzte. Iruditzu hauek ere aldatu egin dituzte. Probatzutea jarriko dugu minun presur hori eta 1000 berreunean. Momentuz ez dugu izena jarriko, zizkigu interesatzen. Momentuz, lehenengo nabetxoak nahiko simpletxoak dira eta Ordon, a ver. Epa, LCS-ak eta SAS-ak.
Hau, ona, dakizunez kombustible solidoak ez dute zer egiten, hemendik. Aldatu egin dituzte testurak, nik uste dute. Ez dakiz batik sudurra ematen dit, aldatu egin dituztela testurak, bale. Hiru zientzia. Crew report. Eta EVA bat egingo dugu eta EVA report. Eta orain B. Eta orain gora. Lortu dugu hau eta errekord bat apurtu egin dugu, bueno, errekord batzuk. Venga. Egin dugu hau nahi gabe, bueno, berdin du. Egi esan da, ez egu asko zola gantxe bertan. Beste misioa zen Lekual or transmit, bale. Beragoaz. Emango diogu ja honi ja abiadura murrizten joateko. Lan ja abiadura murrizten doa. Ole. Pizkate azkeago ikusten da. Bitu, hau aldatu dute. Badirudi optimizatu egin dutela. Eta hori eskertzekoa da, Eskertzekoa da asko gainera. Optimizazioaren bat behar zuen. Pizka bat arasak zituen. Vale, Rico Herbesel. Tera emango digu beste bigarren misioa. Ondo, hasi gara. Dirutxua batzen. Eta hiru zientzia. Eta esperientzia puntu bat iragazita. Ongi. A ber, hau termometroa eta barantena, bueno, termometroa bai. Termometroa egia esan da. Hauekin, bueno, bietarako ematen digu, ezta? Bai, bale, holan. Eta gero, hau hartu behar dugu, bai edo bai, hauek beharko ditugu, Leister. Gero, barrura sartzeko eta bar, atmosferatik xarkatzeko eta bar, ondetoleko segulako. Ordun. Inflate over Kelvin. Liquid fuel engine, bale. Sotxinita bat emasimilaren artean eta abiadura honetara. Bale, hau hartuko dugu. Bale. Eta ingo duguna da. Frogatu behar duguna. Frogatu behar duguna da LTV T hau da frogatu behar duguna, ordun. Afuera. Jarriko diogu gasolen txikitxo bat. Hau. Eta hauetako pare, hauetako pare bat adibidez, eta termometro bat. Termometro bi, bai. Termometro bi, bate hor lur gainean frogatzeko eta bestea hegaldian frogatzeko. Bi, eske bi asko izango dira. Abitu depadeko goetakoak, bale, bordun. Duguna goetako bat hemen jarri. Eta gero,
Epa. Eta gero, hauetako bat, hemen. Epa. Hortz. Erotzen dugun abiadura hau, eta ja, abesto frogatzen dugun. Venga. Ez du dano ikusten. Hortz. Epa. Hor. Vale. Artatuko ditugu hauek. Hau entuz hau bera. Elaliko dugu hau. Eta hau hemen jarriko dugu, bale? 18.000 eta 6.000-aren artean. Eta eunda 60 eta 280. Ah, 18.000, hostia. Vale, 18.000 bada itxoin. Reverse flight, lever to vehicle assembly. 18.000 bada. Honen jarriko ditugu beste bi, gutxienez. 18.000. Segurazki birekin zoran izango genuk, baina más vale prevenir que curar. Orduan, orain, erraitate, hau bera, eta gora. Vale. Ez gara helduko ez da 18.000, ez da? Vale, orduan, abiadura gehiago behar dugu hasieran. Lever flight, lever to vehicle assembly. Vale, abiadura gehiago behar dugu. Orduan, abiadura gehiago behar dugunez jarriko dugu lehenik eta behin hauetako bat. Eta gero beste bi. Eta orain konturatu naiz, esto egin zaidala, eta esatzen zaigulako atal hauek berreskuratzea gero dirutxo bat berreskuratzeko. Donde ingo duguna da, hauei hortxe. Holan dekoplea egiten dugunean bi paratzute hauek aktibatu egiten dira. Vale? Eta holan errekupratzen dugu bi zati horiek. Osea, bueno, hiru zati horiek nahiz eta gasolina ez izan, errekupra ditzakegu hiru zati hauek, eta horrekin dirutxo bat errekupratzen dugu. Hala, ez da teorian dago, hor bestaldera, vale. Venga. Hau bera eta gora. Ea hauekin. Zelan. Gode match batera heltzen, ja, ia. Vale. Aia burrizten gaude. Nahikotxo gainera. Hau dekoplatu alditugu ja da. 18.000-ara helduko gara ia. 17.000. Vale. Lortu egin dugu. Vale, ondo. Hau eririko dugu. Bederatzi zientzia. Log temperatur. Ezin dezak egin eba bat, vale. Bardun egingo diogu crew report bat. Eta orain beragoa zela. Erreko dugu gasolina, ez gauzteko a lo loco.
Vale, testa komplikatu dugu, eta orain berago gaz. Ziko garenez abiadura hartzen, ingo duguna da gasolina erre abiadura murrizteko. Zonango dugu pizkat berago egotera. Murrizteko gehiago, alo loko ja. Vale, gastatu egin zaigu gasolina. Paratxutea desplegatuko dugu, eta bera. Ostras, pentsatzen nuen apurtutak daukala paratxutea. Menos mal. Ole hor. Paratxutea pizkat lehenago zabaldu behar da, bestela justu ibiltzen gara. 3 minutu misio, jabedia. Zago txarto. Ondo, eta beste, eta deposito eta este apurt galtzen dugu. En fin. Berroi zintzia, ez dago txarto. Mazio, paratxutetan muetla, monopropilinoa. Eta orain teorian bale, daude. Ez dago guztia, hau da misioak egiteko, baina igual bat egin dute zuzenean. Ez kezakito oso ondo da, baina teorian hori egin da. Gero tal horiek errekupera ditzakezu, baina bale, txoin. Berrogei zientzia. Nuna da, hau gazteko. Endeko ja hauek eta hauek. Primera, neteleko zezkigunak. Eta saiatuko gara ja... erratu naiz. Atmosferatik ateratzen. Ja zuzenean. Bale. Ea lortzen dugun atmosferatik ateratzen. Escape atmosphere. Eta... Uste hauek ez ditut guztoko, Osa, ja, bueno. Momentu sorry. Ea nola egiten dugun. Egingo duguna da, pizka bat. Paratxutea hauek. 0,9. Hauek teorian hobeagoak dira. Asko zer hobeagoak, teorian. Vale. Barometro bat. Txikitxo ia da. Epa. Ai. Hau. Eta orain, hemen jarriko dugu hau. Eta da teorian pirsartuko dana orbitan, bale? Orrun, orain, izango da hauetako pare bat, hauetako batekin, bale?
Zeguna da, alboetako dekuperrak ez ditugu. Tori putada gutxa da. Egingo dugun izango da, alboetako bat jarri. Alboetako bat. Eta orain beste bi. Bale. Paratzute hauek irekitzea 2000 metrotan adibidez. Bombi eta bat 3. Banatzen dira. Hau, banatzen da, eta beste paratzute hauek. Bale. Orain. Bestaldean dago, bale. Ondo. Hauei. Hortxe. Eta paratzute hauek zabaltzen dira. Amen. Eta guzti hau printzipioz ez du izango, porque orbitan sartuko da eta ziurazki orbitan barruan atmosfera zerkatzen apurtuko da. Orduan zientzia izango dugu termometro bat, barometro pare bat eta masteriango bat. Jarriko dizkiogu vale, eroia momentuz ez. Momentuz ez. Hegaldi suborbitala bat puntu utza. Bale. Bale. Ba, nik uste, hau ordo egin dugu, hau naletu launch. Epa. Ostia. Sortzi tona bakarrik. Hain dago koska. Bale, orduan egingo duguna, izango da, bigarren etapa handiagotxo bat jarri. Bale. Bale, hauetako birekin ja, pikutara doa dana. Bale, ez. Bi izan behar dira bai edo bai. Bale. Bale. Orduan, hemen aktibatzen dira hauek eta bi hauek, eta gero hemen paratzute hauek. Gero eta gero beste guztia. Ea honekin lortzen dugun. Eta atmosferatik ateratzen garen. Eta ja hori lortzen badugu posik. Ba, atmosferatik ateratzeko 30.000 metro, eta erraztu zait gauza bat egitea. Venga, ondo doa. Momentu zen, ondo doa. Atalik txarrena zerkatzen ari gaude. Eta ez dut fallo bat izaten ari naizena oraintxe bertan. Altitudea gora goaz. Abeitu, gaude rekuperatzen ondo. Ondo. Lehetu da nada atmosferatik atera. Nabaritzen da asko zera azkeago doala, ikutu diotela
asko nabaritzen da errendimendua ikutu diotela. Ba, bizkaz 80.000 metrotaraino edo. Eta hortxe ja, paratu egingo gara. Vale, venga. Orain teorian egin behar duguna da, ja pizkanaka, epa. Retrogradora apuntau. Vale, gero sartzerakoan. Naiz eta aldatzen joango den, retrogradoa. Vale, listo, orbitan gaude, orain orbitan gaudela. Hau erabili dugu, review data, bai. Bestea, ba, hau. Hau. Log temperatur. Eta crew report. Orain ja bera joango garen ez. Orbitarekiko ja bizkanaka bera goaz. Vale. Nik uste dut ja laizter hasiko garela hau. Erretzen. Eskat jauziera hori murrizteko. Atera zara atmosferatik, ojito. Ez dira ezer gutxi egin duzuna jebedia, jada. Leko dugu pizkatxo bat gehiago. Bera guzpongo gara. Eskal gehiago. Azkenengo litoak pizkat berago ingo dugu. Vale, listo. Eta orain ja, nabea berarekin geratzen gara. Atmosfera orain falta zaigu zeharkatzea, baina teorian hau babestuko gaitu asko eta ondo. Hau bera doa. Ja, distantziatxo batetan dago. Epa. Galdu dugu biztaz. Ja, entzuten hasi da atmosferaren eragina. Suertez ez dago minasko egiten atmosfera, Nahiko ondo desagertu egin da bestea. Bala, hostia. Hori behiratu beharko dut, Porque abitu hor entzun da. Paratxuteak, aterako ditugu. Uztik entzun da, baina ez ditut ikusi hor lehertzen. Bueno, lehenengo misioak nahiko ondo atera egin dira. Atera gara orbitatik eta atmosferatik eta dana. Urrengo urratsa orbitan jartzea da. Hori ja urrengo saiorako. Jebediaren itxurerarekin utzi egingo dugu gaurko saia. Espero zuen guztuko izatea, guztuko izango zuen bak izan zuen, zaindu eta urrengo arte lagunok. Agur!